Zer da internet? Gaur egun, gauza asko egiteko erabiltzen dugu. Elkar komunikatzeko, ikasteko, lanerako, dibertitzeko edo informatzeko. Baina, zer da internet? Hitza, inglesetik dator. Elkarrekin lotutako sareak esan nahi du. Internetek ziberespazio osatzen du. Ordenagailuak, telefonoak, telebistak, makinak, etxeko tresnak, autoak, eta beste 11 gailu elkartzen dituen sare erraldoi bat da. Mundu osoan zabaldua. Gailu guzti horiek kablez elkarturik daude. Kable hauek zuntz optikozkoak edo kobrezkoak izan daitezke. Baina konexio hauek ari gabekoak ere izan daitezke. Uhin bidezkoak, distantzia laburretarako wifi erabiltzen da eta distantzia handietarako satelite bidezkoa. Konexio hauetan informazioa dabil alde batetik bestera eta hau kode bitarraren bidez egiten da. Kode bitarrak bi zenbaki bakarrik erabiltzen ditu. 0 edo 1, bi egoera adierazten dituzte. 0ak itzalita eta 1ak piztuta. Gailu guztiek hizkuntza bitar hau erabiltzen dute elkar komunikatzeko eta informazioa trukatzeko. Eta horrela, musika, argazkiak, idatziak, bideoak eta beste zenbait eduki joaten dira gailu batetik bestera. Ordenagailuen arteko lehen konexioa Estatu Batuetan egin zen, 1979an ARPANET proiektuaren bidez. Unibertsitate ezberdinetan zeuden sare lokalak elkartu ziren kable bidez. Hori izan zen interneten hasiera. Internet zerbitzurik arrakastatsuena 3V bikoitzena izan zen, mundu zabaleko 10.000-arena. Zerbitzu honen bidez munduko edozein webgune ikus genezake, edo zenbait sare sozialetan parte hartu. Interneteko beste zerbitzu batzuk posta elektronikoa eta telefono deiak dira. Webguneak azken batean, ordenagailu zerbitzari batzuetan dauden HTML fitxategiak dira. Argazkiak, testuak, jokoak eta beste zenbait eduki txertatuta dituzten fitxategiak. Webgune horietara iristeko, helbide jakin behar dugu. Helbide horiek bakarrak dira munduan eta domeinua deitzen zaie. Webgunearen jabeak domeinu hori, webgunearen izen hori, erosi egin behar du. Gu, internet nabigatzaileak izena duten programa batzuen bidez, hel gaitezke webgune horietara. Internet hiri batekin pareka daiteke. Eraikinak gailuak izango lirateke, eta bideak interneteko kable sarea. Bide horietatik informazio paketeen garraioa dabil etengabe. Gailu bakoitzak helbide badu. IP helbidea izenekoa. IP helbideak zenbakiz osatuta daude, telefono zenbakiak bezalaxe. Gaur egun asko hitz egiten da hodeiaz, baina zer da hodeia? Hodeia eduki digitalen biltegiratze modu bada. Emailak, bideoak, argazkiak edo dokumentuak gordetzen dira. Eta datu guzti hauek milaka ordenagailu zerbitzari dauden datu zentroetan aurkitzen dira. Edonondik gure eskuetan ditugu internet sarearen bidez, telefonotik, ordenagailutik, tabletetatik. Horrela, elkarlana erraztu egiten da. Eduki digital bat pertsona ezberdinen artean parteka daiteke. Elkarrekin lana egiteko oso baliogarria dira.